Ordu betoko azkarretzit. Gero moztuko dugu. Bueno, barra egiteko horren beraz, berezu du, hau euskaltegietan da banatzen da, ezu, bai, euskara ikasten ere jendean entzatoran, barra egitekotan merezi du euskara ikastea ere, bai, baina zergatik gehiago merezi du euskara ikasteak? Euskara ikasteak denegatik merezi du. Ni uste, eta ez da euskara bakarrik, edozein hizkuntza jakitea aberastasun pertsonalan ezaugarri bada. Nik albanu eta hementxe jeinu bat agertuko balitz lanparakin eta abar, eskatuko nioke munduko hizkuntza guztik jakitea. Ni uste, danon artean komunikatzeko eta abar, geroz eta hizkuntza gehiago jakin, geroz eta aberatsago izango beha. Eta geroz eta errestasun gehiago egiko daure, gehiago ikasteko. Eta gaina, euskara ikastea hemen bizita. Euskara ikastea, netzako jakin-minan sinonimo da. Eta jakin-mina askotan inteligentzian sinonimo da. Jakin-mina eukitzen baldin bazu azkenen bizitzatik ere gauza asko aprobetxatuko dituzu. Eta bizitzari zuku gehiago atako diozu, jakin-mina izan da.